Badakizu zer izan nahi duzun? Orientabideak lagunduko dizu. Hartzen dituzun erabakiek lan merkatuan zureganatuko duzun tokia baldintzatuko dute. Zer hobeto sarean duzun erremita bat erabiltzea bide zuzenena jarraitzeko. Erabili bilatzaile interaktiboa eta zure etorkizunaren jabe izan zaitez. Zure helburu profesionala klik batean. Esan nor zaren, zeintzu diren zure gustu eta lehentasunak, eta orientabideak zuretzako egokienak diren hezkuntza eskaintzak zeintzu diren izango dizkizu. Eta noski, guztia heziketa eskaintza eta araudiari men eginez. Antxon eta Leire zure zuzentzaile virtualak dira eta zure etorkizuna aukeratzen laguntzen dizute. Hori bai, beti enpleguan oinarrituta. Ezagutu aukera eta irtenbide profesional guztiak. Informazio interesgarriena zure eskura. Zure etorkizuna oso garrantzitsua da zuretzat. Zure etorkizuna oso garrantzitsua da guretzat ere. Sar zaitez irubebikoitza.bizkaia.net/orientabidea/webgunean eta Antxon eta Leire izango dituzu laguntzeko prest.